Vuela, vuela. No te hace falta equipaje. Vuela. Eta esango duzue, sare sozialak sutan ote dira, argi zaiola egalari horiek bezalaxe, Kristina Ibarrolarentzat ez da ez inuzente eguna, baina inuzente egunean, kenduko dute alkatetzatik, ez da aztekoa gutxiengoan zela, UPN-eko alkatea, baina EH Bilduk, Euskal Herria Bilduk alderdi sozialistarekin adostu, baina nolatan da posible, nola okurritu zaie alakorik egiterik? Hoy se ha conocido un hecho sin precedentes. ¿Qué tal está, por favor? Bueno, aquí a complicarte la mañana. A ver, un boli, ¿tienes un boli? Ba, alaxe, boligrafoa eskutan, Asironek berak, baina beste 16 zinegotzik izenpetu dute Kristina Ibarrolak alkatetza usteko gaurko zentsura mozio hori, ez da aztekoa, gutxiengoan dela, eskuina, Iruñean, Nafarroako hiriburuan buruzagitza horretan. Beraz, abenduaren 28 bitarte, izango da esamesik, kontu kontarire baten eta bestean, eta noski, sare sozialek ez digute utzik egingo. Vuela, vuela. No te hace falta equipaje. Vuela. Bada, askok edo eta gutxik espero zenuten halakorik, eta abenduaren 28 izatea gainera data interesgarria benetan, Asiron alkate izendatzeko, izan ere, azen nolako zurrunbilo politikoa, badirudi amnistiaren legeak baina lehentasun edo garrantzi gehiago duela honezkero, Iruñean alkatetza berreskuratuko duela Asiron alkateak eta gutxiengoan alkatetza hori estu helduta zuen eskuina kanporatuko duela. Izue, batean eta bestean, hau albiste da zalantzari gabe, eta zen nola jarri diren batez ere UPN-ekoak, baina izango da gehiagorik. Entzun dezagun, gaur goizean gertatu dena Iruñako udaletxean entzun, eta ikusi, noski baietz. ¿Qué tal está, por favor? Bueno, aquí a complicarte la mañana. A ver, un boli, ¿tienes un boli? Azenolako doaia duen Asironek sare sozialetarako ere alako jatekoa bazka emateko boligraforik ere ez du hartu, pentsa Ibarrola andereari zenolako garrantzi gutxi eman dion baten batek baute du hemen boligraforik badakizu zertaran atorren goiza aldere bestera. ¿Dónde voy yo aquí? Bueno, pues está. Eta ikusi duzue? Juan, eseri, izenpetu eta kito, abenduaren 28an alkate izango da Asiron. Zenolako haserrea, basapiztiak bezala agertu dira, UPN-eko ustezko erregionalista hauek, Esparza jaunaren aurpegia adierazkortasuna gaur tesi baterako izan da, baina segundu batzuk baino ez dizkigu emango, ez besteak beste gazteleraz ari delako soilik. Besteak beste ondorenean esan dituenak fake news edota gezurrezko adierazpenak izan daitezkelako, besteak beste alkate terrorista bat jarriko dela esatera iritsi direlako nolabait esatearen. Tira, gauzak honela, zer dio Esparza jaunak? Hoy se ha conocido un hecho sin precedentes. Eta aurrekaririk gabekoa dela. Hori argi eta garbi esan du, aurrekaririk gabekoa dela alderdi sozialista eta Euskal Herria Bilduren arteko akordio hori onartezina tira. Oker ez pagara, ez da ez akordio hori lehenagotik egin ez den bakarra, baina tira, akaso oso minduta, bereziki minduta, Iruñako alkatetza estuki lotuta, gutxiengoan zuen UPN gogoratuko dugu, eta 16 zinegotzik izenpetu duten eskararen ondotik izango da, esan da bezala, datorren abenduaren 28an, Sanferminak aurreratuko ote dituzte Iruñan, ez dakigu, baina datorren abenduaren 28an, esan da bezala, Iruñan alkate, Joseba Asiron.
Kontuak, kongresura goaz, ikusi duzue, Lehoiak, aizue, beste bideo bihurri bat otu berri zait, ez ote da akaso atletiken ereserkiarekin ondo joango, alako Lehoi horiek atarian zainari dituen jauregi tzar horri dagokionean, tira, amnistiaren legeak ahazen olako saltza eragin duen, kasu honetan, akaso Asiron eta Euskal Herria Bildu erdigunean ez, baina amnistiaren legea prozesu independentistak nola leike erabakitze eskubidea gauzatzeagatik, gogor zigortutako agintari demokratikoak amnistiatzea. Tira, hau ere aurrekaririk gabekoa ote da amnistiaren legea? Esparzari galdetu beharko genioke. Gaur edonola ere, kongresuan alaxe segituko du amnistiaren legeak, baina azken orduotan bolo-bolo ibili diren kontuak izan dira besteak beste, Feijóok eta Patxi Lópezek, ez dugu ahaztuko Sánchez Europa aldean dena, Feijóok eta Patxi Lópezek zenolako teta-teta izan duten. Ustedes juegan a meter miedo, nosotros queremos sembrar esperanza. Adierazpen hauek esanguratsuak izan dira, sare sozialetan baten eta bestean ikusi edo entzun ahal izango zenituzten, baita irrati telebista kateetan ere, baina hedabide digitaletan, hainbatetan nabarmendu baldin bada zerbait izan da, besteak beste eskuina bera ere zatituta agertu dela, Alderdi Popularra eta eskuin muturra elkarri mokoka ere ikusi ditugulako Feijóo eta Abaskalen artean besteak beste. Edo nola ere, eskuina nola baita makalduta atera ote da, amnistiaren lege honi egindako boikota ez ote da, izan eurek uste baino askoz ere apalagoa, eta atzo bertan analisiaren tartean aipatzen genuen bezalaxe, ez ote dute Espainiarrek bestelako kezkarik amnistiaren lege konkretu hau baina askoz aratago. Tira, edonola ere, bilduma bat ekarri nahi izan dizuegu, egunotan eta azken orduotan bereziki gertatu denari begira jarriaz. Entzun duzu Patxi López, besteak beste krispazioa, helburu izatea egotziz Alderdi Popularrari, eta ez izatea adorerik, Alderdi Popularra akaso Alderdi Sozialistaren gandik gertuago dagoela Voxen gandi baina, aizue, kontua kontu, politika, kongresuan entzundakoak interesgarriak izan dira. Ustedes quieren alimentar el conflicto, nosotros queremos abrir un nuevo tiempo para el reencuentro. Garaibarriak hitz berriak Patxi López, zauna zegu gainera hemen Euskal Herrian, tira, Feijóok zer du kezka nagusi? Es la sesión más triste y más decadente de aquella tarde del 23 de febrero de 1981. Baina ze atxaldetaz ari ote da, 81 askok akaso ez zenuten ezagutu, eta institutoko garaietan kasualitatez, garai horietara iristeko tarterik ez da izaten, beti kurso bukaera ateioka izaten dugulako. Tira, ikus ezazue kongresuan 81 zenolako saltza zuten. Y la autoridad que hay competente, militar por supuesto, será la que determine qué es lo que va a ocurrir. Baina garai hartako tejerazoaren garai hartan, zein ote zen agintean militarki zegoena? Akaso gaur egun dagoenaren aita, eta gaur egun dagoena ere agintari goren militarra da, oraindik ere, ez da aztekoa, Espainiako Kongresuaren gainean badagoela beste txapela bat eta militarra dela? Pedro, tú cuando me haces así, sí. Es que yo... No. Tira, akaso, Barbara Reiren dokumentala etorri zegu gora, baina goazen segitzera kongresuaren barruan gertatutakoari begira, Feijóo kezkatuta, Patxi López indartsu, itxaropentsu. Pero Patxi, usted sabe lo que es una amnistía. Eta zer izango ote da, ze guzti honen erdigunean, momentuz behintzat, Kataluniarrak daude, ez da azteko erabakitze eskubidea, baina Kataluniarrek ez dutela soilik garatu nahi, akaso Euskal Herrian ere, halako ariketa bat ere ate joka izango dugu, tira, gauzak baten eta bestean horrela izan da ere, Feijóok Patxi, ote dakizu benetan zer den amnistiaren lege hau, zer ekarriko duen honek guztiak? En Cataluña estamos preparados y preparadas para ganar o para perder un referéndum.
Akaso honen beldur da Feijóo, eta aizue, Kataluniarrak ere ados egongo ote dira, erreferendumaren ariketa mahai gainean jarri dute Eskerratik, eta zer diote Juntzetik? L'espanyola i la catalana. Una negociació de tu a tu per decidir el nostre futur. Aurrez aurreko hori parez pare, eta elkarrizketa pareko horretatik aterako denaren aurrean, ez dakigu sumarrekoak non kokatuko ditugun, tira, edonola ere, estatuko ikuspegi hau aintzat hartuta, erdibidean kokatu dute gure burua, ez dakigu ondo zer esan nahi izan duten honekin. Es dejar la época de las porras, de la prisión, de las declaraciones unilaterales a un lado. Gauzak honela, batean eta bestean zer gertatuko ote den aurreikus daitekeen arren, amnistiaren lege horrek bere urratsak ematen segituko du. Tira, kongresuak askorako emango digulakoan gaude. Haze giroa, haze nolako doinuak, ezoiko kongresu baten aurrean ote gaude, akaso azken hamarkadetan, 36 geroztik arrastaka daramagun zauri erraldoi hori, Espainia aldean akaso, konponbidean jarri nahi ote dute eskubide sozialak batetik bestetik tira. Guzti hau behar bezala begiratzeko badakizue gogoko izaten dugula Paris aldera jotzea, izan ere, ez dago gauza hoberik Euskal Herritik bakarrik ez Euskal diasporatik begiratzea Madril aldera, benetako distantzia optiko-politiko eta analista hori gauzatzeko. Maider, holako aurkezpenak ohiko modukoak edo honezkero ohituta izango zara aurkezpenetara, azken batean Paris aldera jotzeko. Hazen holako festa dugun eta hasteko eta bain nahiko nuke Nafarro aldera, Iruñera jo, izan ere, Asironena, hazen olako ezakit, ikuskizuna, poligrafo gau ere joan zegu gizona, zerrekarriko ote du honek ze eskuina, kongresuan haserre bizian ikusi dugu, baina UPN-ekoak esan genezake haserre berbi. Bueno, nik uste dute Asironen gaurko irudia bat egiten dula berak dakane irudiarekin, ez? Oso herritarrekin oso konektatuta dagoen figura bat da, eta hori argi gelditu zen 2015-2019ko tartean alkate izan zenean, beraz, uste dut segida ematen diola berekiko dagoen iruditeriari. Gero uste dut iritze zait ezakitekin ezu, harritu zera benetan zentsura mozioa mai gainean jarri dutela iragarri dutenean, ze gu gogoratzen naiz, esan. Aitortuko dizut, abenduaren 28 izatea, hortarako hitzordua, baten batek, ez dakit, kasualidad izan den, edo baten batek buelta berezia eman dion honi, beraz, hasieratik akaso alako irudimena edukita, atzerak kontaketa bat egin genezaken, eta jakin, begira, badator, urtea bukatu horretik, esamesak bat zeuden, ezta? Bai, hoixe esatean, Joan, uste dut, kontun hartu behar dela, udal eta foru hauteskundeak izan eta Biarramunean Pedro Sánchezek deitu zitula bere hauteskundeak, eta beraz horrek ataka batean jarri zituela Euskal Herrian izan zitezkeen zenbait akordio. Eta bazen zurrumurru bat ni gogoratzen naiz garai hortan, testu inguruak ematen zuenean hau gertatuko zela. Gaur egia da Gurutze Izagirreberriako politika saileko arduradunak aipatzen zula bere analizian hobe lehenbailen egin izana, ezta? Hau agian gerta zitekeen legegintzaldi erdian edo dena delakoa, eta ia 6 hilabete pasagabe ere jada zentsura mozioa jada aurkeztu dute. Hala ere hori nik uste abagunak ematen dulako, momentu hortan PSOEk ezin zuen asumitu seguraski zetorkion Larrandia ultraeskuinetik, eta hain zuzen ere bere helburua hori zenez, frenatzea ultraeskuina eta eskuinaren gorakada, beraz hor ezin zuen hain agerian EH Bilduren gertuko erakutsi.
EH Bilduk bere gertuko akaso bai, hori asumitu zitekeen, baina ez babesten hautagai, EH Bilduren hautagai bat hain argiki. Eta horrela ikusi daiteke ere, nola Nafarroko parlamentua osatzeko, 3 hilabete gastatu zituzten iaia, negoziazioek ere ez zutelako aurrera egiten, eta EH Bilduk bestu behartzulako ustez zeroren truke ez. Eta ez dakik gogoratzean ere, Pedro Sánchezen investidurako negoziazio hauetan, EAJak egotzi diola EH Bilduri ezerren truke ematea Pedro Sánchezi gobernatzeko giltza, eta printzipioz egia da talde subiranistak esan zuela, bere helburua zela, ez dakite, ultraeskuina eta fasismoa geratzea, ez? Horretarako ez zituela behar negoziazioak, baina tira, ni seguru nago hau ikusita nolabaiteko normalizazio prozesu baten ondorio ere badela. Gainera, ikusita Kristina Ibarrolak 6 hilabete hauetan egin duen kudeaketa ere ez dela jende guztiaren atsegin izan, esan nahi, aurreko asteko anekdotatik hasi eta farolilloen kudeaketa txarretik hasi, eta parkin horren herritarren aurkakotasun argia adierazi arte. Edonola ere, Maider, interesgarria deritzot, hemen fitxa batzuk ezakit nork zehazki mugitu dituen, baina deigarria da Elma Saizen ibilbidea, eta uste dut marka guztiak hause dituela. Alargundutako emakumezkoen pentsioak nabarmen igarazi dituelako, eta 24 ordu pasa ez direnean, Ibarrolaren zentsura mozioa mahai gainean delako. Elma Saiz pasa den, hain zuzen ere, bulegoetatik gertatu da hori. Akaso Elma Saizek Iruñean kaleren bat izan beharko luke, hainbeste militarren izendegi horiek albo batera utzita, akaso izan daiteke Elmarena beste hautagaitza bat. Ikusteke, aserraldiak ere zer oraino eraman dezakeen UPN-ez, zenolako erridikulu politikoa egin dezakeen. Tira, hori ere ikusiko dugu, abenduaren 28 bitarte, eta egun horretan bertan ere, tira, sare sozialetarako aitzakiarik etzaio faltako bat baina gehiagori. Elma Saiz aipatzen dugula, pentsioen igoera hori kongresuan izugarrizko saltza dute, amnistiaren legeari dagokionean. Irudi hori eman nahi dute behintzat, ze akaso gizartean neke puntu bat ere egon daiteke, atzera begiratu bat ere izan daiteke askorentzako, badirudi, Feijóo geroz eta ahulago dagoela, baina deigarriak kasu honetan ere, Sánchez ez dagoela, eta, aizu, Elma Saiz aipatu dugu bezalaxe, Patxi López, nork esango ote zigun, amnistiaren lege bat defendatzen, Feijóok berak esaten dio, Patxi baldak izu, zer den amnistiaren lege hau. Eta Patxi Lópezek erantzuten dio, bai zuk baino hobeto ez da. Edonola ere, Espainiaren delako transizioaren ondoren hainbat amnistia kasu egon dira. Egon da frankismoarekin lotutako delituen amnistia hori ezagutzen duguna. Egon da polimiliekin egondako amnistia prozesu hori. Egon da gero Pepek gidatu duen amnistia fiskal bat, esan nahi guztiak pasatu dira amnistia prozesuetatik eta guztiek dakite zer suposatzen duen modu batera edo bestera. Hain zuzen, zuk esaten duzu, nik esaten nuen Pedro Sánchez investitu arte kalea egongo zela performance moduko bat egiten, eta orain uste performance hori kongresura pasatuko dela, baina egiazki duen pixua eta daukaten gaitasun taktikoa ez dela hainbesterako. Ez dakigu, sufle hori jeitsi ote den, argi dagoena da. Espainiaren batasun hori zalantzan jarri den honetan, badagoela halako indar erakustaldi saiakera bat, eta momentuz behintzat nahiko mugatu geratuko dena. Argitzeke baina, erabakitze eskubide hori gauzatzeko aukerarik izango ote den benetan, edota erdibideen bila joango ote den Sánchezen gobernua, eta bide horretan ea zertan gauzatzen den akordio bat ala beste, estatu plurinazionalaren eztabaida besteak beste honezkero mahai gainean dagoelako, naiz eta amnistia hitzari heldu nahi ertxiki Alderdi Popularrak. Gaur askoz gehorako tarterik ez du, baina Paristik, korrika Paristik ere pasako dela aitzakia baliatuta, ekarriko dugu mursego pixka bat. Biotza pilpilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu. Eta
hainbat hitz joskera, mezu, azpi sintonia, zakit olimpiadetako mugimendu, ez? Kutsakor hori ere, heldu zaigu aurtengo korrikaren abestiarekin, Mursogok eta beste hainbatek egin duten abesti honekin, baina horre badira ez dakit, destifratzeko mezu batzuk bukaeraldeko hori sua zerbait ematearena, Maider, lagundu iguzu lan honetan, mesedez. Jobe, benetan askotan entzun dut ja abestia, badakitelako sarean bolo-bolo da bilela. Beti egoten gara ez, espektante korrikaren kanta nork egin duen, nolakoa den, eta oraingoan ere bete ditu espektatiba horiek. Hau da, jendea abestiari buruz hizketan egotea, seguro Mursego ohituta dagoela gainera bere sorkuntzei buruz jendeak hitz egitea. Eta uste dut, badituela elementuak korrikaren kanta, Mursegoren iruditeria, esperimentalenetik pixka bat lurreratuz, baina baduela ere Mursegoren ikutu hori. Eta hori da, ezakitu lertu ere egin behar den. Gomendatzen dizuegu, kolpez kolpe antenatik saiotik, bukaera horri tarte bat eskaintzeaz interesgarri iruditu zaigu bukaera aldeko mezu hori, akaso pixka subliminala dena, baina Euskararen oldarraldiaren aurren ere tinko mantentzearen aldeko kanta jostaria esango genuke. Maider Galardi, Paris, eskerrik asko. Korrikarako bertan izango zaitugu edo akaso honezkero itzulita izango zaitugu eta Euskal Herria zeharkatuko duen korrikan izango zaitugun? Bai, korrika Euskal Herrian izango naiz, baina area itzuli eta hasi beharko naiz entrenatzen beste hainbat bestela. Ederki Maider, eskerrik asko, gabon pasa. Zuei, agur. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara. Arro herri honak dugu euskaldunak, euskararen lagunak atxe eta izerdi, herri arrosarean eta kalean. Badira pertsona batzuk, esaldi bakarrarekin definitu ezin daitezkeenak. Euskal Eleberri modernoaren aitzindaria, Euskara batuaren bultzatzailea, militante politikoa, pentsalari eta aktivista nekaezina. Hori guztia eta gehiago izan zen Jose Luis Álvarez enparantza, Txillardegi goitizenez ezagunagoa dena. Nazioarteko korronte literario, filosofiko eta zientifiko garaikideak Euskal Herrira ekartzea zor diogu. Tira, gauza konela gaurkoan ere Txillardegi albiste, baina aizue, Jaurlaritzak hezkuntza sailak babestutako irudi hauek ez ditugu kobitek, eta badirudi diru publikoz lagundutako elkarte hauek badutela alako mina emateko helburu bat, eta Txillardegiri buruzko dokumentazio hau bera ere gainbera bota nahi izan dutela eta salatu baita ere. Tira, ikusteke, erakunde publikoek ere, alako elkarte edo eragile edo eta erakunde eskuindarrek egindako eskaerak aintzat hartzen segitu beharrote duten, edota bestelako neurriak hartu beharrote diren, krispazio eta gatazka sorburu besterik ez direlako. Tira, Txillardegiri buruz ikusgelak egindako lan eder eta interesgarri hau YouTubeen bertan duzue eta guk aurrera pentso bat ekarri dizuegu, baina ez ahaztu YouTubeen sartu ikusgelan bertan duzuelako. Dokumentazio, ez dugu ahaztuko, akademiko hau. Donostian jaio zen 1929an familia burges txiki baten baitan. Ama euskaldun petoa izan arren, gurasoek ez zioten euskaraz irakatsi. Gaztelania izan zuen haurtzaroko hizkuntza. Bazuen hala ere ikasteko irrika. Donostia erdaltzale eta errekeko jartan, haurtzarotik beretik sentitu nuen gure hizkuntza berreskuratzeko eta mintzabide bihurtzeko bulkada. Askatasun konprometitua kokatua da. Konpromiso eta aukera jakin batzuekin duen loturatik soilik garatu daitekeena. Eta zapalduen aldeko justizia bilatuko duena beti. Dimentsio politiko argia duen askatasuna da. Ikuspegi hori partekatzen du Txillardegik 56ko belaunaldiko beste zenbait kideerekin. Hala nola, Jose Azurmendirekin.
50ko hamarkadaren bukaeran eta 60koan barrena, euskalduntasun berri bat garatu zuen belaunaldi honek. Hauek dira haien oinarrietako batzuk. Euskaldun ez da jaiotzen, egin egiten da. Euskarak egiten gaitu euskaldun, eta euskarari gabe ez dago Euskal Herririk. Debekatutako hizkuntza bat, debekatutako gizatasuna da. Hizkuntza eta kulturaren dimentsio politikoa azpimarratu zuten. Euren arabera, hizkuntza baten egoera erabaki politiko batzuen ondorioa da, eta ez bere kasako gertakari bat. Forma eman zioten izaera politikoa eta kulturala barnebilduko zituen abertzaletasun berri bat. Eskubide individualak eta kolektiboak biak aldarrikatuz. Txillardegik bere burua intelektual konprometitutzat zuen, eta bide horretan haren bizitzak eta lanak bere ibilbide guztian zehar gordezuten aipatzea merezi duen ezaugarri bat. Pentsamendua eta ekintzaren artean. Alaxe, gainera etorri zegu denboran, badakizu oso gustora izaten garela, tartea guzuekin partekatzen, baina bihar itzuliko garenez, posiguaz, bihar bueltan etortzeko, eskerrik asko, beste bain ere hor bestaldean izateagatik, badakizue ukitu azidoarekin, baina informazio zerbitzuarekin, bihar bueltan, baina 24 orduz nahi eran duzuela, kolpez kolpe, antenatik at, gabon pasa, eskerrik asko. Etorkizuna ginenean, etorkizuna garelako, eta zaretelako, eskerrik asko benetan, plazera handia, hemen Durangon, egotea, fantasia guretzat, eskerrik asko. Ate guztiak itxita, zeuden lekuan, beloak irekitzea, zen helburua, kantuen bidez ulertu, gure mundu hau, munduak ulertzen ez, gintuenean, etorkizuna. Beste nora begira, jendenean, etorkizuna. Ginenean, errezatzen odiren, errezatzen odiren, dena. Etorkizuna ginenean errezatzen odiren, edazen odiren denak. Kaleak aldatu, alagu aldatu gara. Eskerrik asko! Mi esker benetan. Etorkizuna garelako. Eskerrik asko.